Egunon, gaur Astigarraga, Andoain, Irun, Hondarribia, Errenteria, Lezo, Pasaia, Oiartzun, Donostia, Lasarte Oria, Hernani eta Usubrego autetxiok geure lurraldearen garapen iraunkor eta orekatuarekin lotutako eskaintza egin nahi dugu EH Bilduren izenean. Kezka dugu eta kezka hori konpartitua da Gipuzkoako hainbat sektore sozioekonomikotan. Merkataritza gune handien zabalkundeak hankaz gora jar ditzakeelako dagoeneko hau xamarrak izan daitezkeen orekak. Gaur egun Donostia inguruan ekialdetik mendebaldera merkataritza handiek 180.000 metro kuadro hartzen dituzte. Txingudi, Lintzirin, Hurbil, Garbera, Ilunbe, Decathlon. Gaur egungoa gutxi ez, eta azken aldian maiz ari zaizkigu iristen merkataritza gune handiei buruzko albisteak. Gune berrien proiektuak non nahi sortu dira, eta kezkatuta gaude, izan ere merkataritza gune handia sortzeko edo oraingoak zabaltzeko gaur egun mai gainean dauden proiektu guztiak gauzatzen badira, beste 200.000 metro kuadro inguru izango ditugulako, datozen urteetan eremu txiki honetan. Bestea beste, Zaldunbordako outlet berria Hondarribian, 400.000 metro kuadrokoa, Garberaren zabalkundea, Ilunbe eta Belartza Bidonostian, beste 100.000 metro kuadro baino gehiago, Teresategi eta Michelin, Lasarte Orian, 17.000 metro kuadro, Hurbilen ahonditzea, Usurbilen, 17.000 metro kuadro, eta horrela beste hainbat. Proiektu horiek guztiak eta aurreikusitako beste batzu gauzatu ezkero, merkataritza gune handien azalera ia bikoiztu egingo da Bidasoaldean, Oarsoaldean, Donostialdean eta Buruntzaldean. Beraz, Donostialdea de facto korridore komertzial handi bat bihurtuko litzateke. Paradogikoki, handitzeko joera hori ez dator bat mundu zabalean eta guregandik gertu ere nabarmentzen den ereduaren krisiarekin. Gaur egun, merkataritza guneak isten ari dira. Joera orokorra da. Bestelako eredu batzuek, bereziki online merkataritzak, hartu duten indarrarengatik. Hala, gaur egun salerosketak hiru bide nagusi ditu. Merkataritza gune handiak, internet bidezko salerosketa eta dendari txikiak. Bakoitzak bere tokia izan dezake, baina lurralde osoaren garaupen iraunkorra bilatu nahi badugu, eta herri eta auzo biziak nahi baditugu, oreka ezinbestekoa da. Proiektu berrien presakako tramitazioek desestabilizazioa ekar dezakete. Onar dezagun, orain ere aula dela oreka hori, eta kaltetu nagusia, zalantzarik gabe, merkataritza txikia dela. Datu bat ematearren, azken 10 urtean Donostian 547 denda itxi dira. Donostia inguruan aurreikusten diren merkataritza gune handien inguruan dauden proiektu guztiak aurrera ematen badira, beraz, oraingo oreka aula lertu egingo da erabat. Eta kaltetuak dendari txikiak izango dira, eta haiekin batera gure herriak eta gure herritarrak. Merkatari txikiak gure herrietako sare ekonomikoko eta sozialeko parte ezinbestekoa direlako. Horregatik, inoiz baino beharrezkoagoa da sektorea erregulatzea. Inoiz baino beharrezkoagoa da merkataritza, konsumo eta bizi ohiturak zaintzea eta gure herrietako izaera erro sakonak dituena babestea. Justu orain, Eusko Jaurlaritza merkataritza gune handiei buruzko lurralde arloko plan egiten ari da. Aurrekoa 2014koa zen, eta han jasoko diren arauek eragin nabarmena izango dute sektorean. Donostia inguruan, eki eta mendebaldean, merkataritzaren inguruko oreka erabat hauts daitekeela eta dendari txikien defensan, EH Bilduk honako eskaintza hau egin nahi die gainerako indar politikoei eta bereziki
haien ardura instituzionalarengatik PNV-ri eta PSOE-ri. Batetik, Eusko Jaularitzaren lurralde arloko plan berrian, merkataritzagune handiei 2004an ezarritako mugak berreskuratzea. Eta bestetik, moratoria bat aplikatzea. Eta laber, plan hori onartu bitartean, Donostia inguruko udalek inungo garapenik ez albideratzea. Horrela, indar politiko nagusien artean egoeraren diagnostikoa egin eta erabaki okerrak hartu baino lehen, ahalik eta akordio politikorik zabalena egiteko aukera izango genuke. EH Bildu koherente izango da planteamentu honekin, eta gure udaletan lantzen ari diren arau subsidiarioen berrekuspenetan edota plan orokor berriak aipatutako irizpideon arabera egiteko konpromisoa hartzen dugu. Arduraz jokatzeko garaia dela uste dugu, izan ere, orain hartuko diren neurriek erabat baldintza dezakete gure eskualdetako dendari txikien etorkizuna, eta ondorioz, gure auzo eta herrien bizi kalitatea. Lokal utxez, beteriko kaleak eta plaza utxak inork ez dituelako ikusi nahi. Lotarako herrietan inork ez duelako bizi nahi. EH Bildu koherente izango da apustu honekin eta PNV-ek eta PSOE-ek berdin egitea espero dugu. Horixe